gerra aurretik nire etxea zinegotzia zen Republika garaian. 31ko hauteskundetan, PNV EAJ garailere otera zen. Nire etxea modesto Salaberria, Suinaga. Eta, bueno, eta lehen esan dudan bezala, eta ere Elixako kontuetan eta hiltzen zen, eta, bueno, gerrak horrela harrapatu zuen, ez? Lehenengo alabia ere, martxoan jaio zen, ez? Eta mazazpiko, martxoan, ondiok frankistak eta sartu gagik, baina bere ala sartu ziren. Ermuan, ez da hit, apilaren 16an edo alakon baten sartu ziren. Beraz, eta hortik aurrera gauza nirik ez dakigu, gauza solte batzuk. Dirudien ez, defentsa komitekoa omen zen, eta nik ez dakit ja frankistek sartu zirenean herritik alde egin zuen ala ez, baina agertzen da Bilbonero 37an bertan, frankistek sartu eta handik egun gutxi da, ja atxilotu egin zutela. Hortik aurrera, arbestean egon dela bakiu. Agertzen da, 1939an Arudi deitzen den herri batetan, Frantzian, eta bertan jarraituko du behintzat 40 urte osua. Aurretik uste dugu Gurzeko kanpamenduen egon zela. Zergatik ez dakigu gauza, zehatz ez dakigu, baina jakin badakigu Gurzen egondako hainbat jente gero Arudira bidali zituztela. Han Gurzen jente asko biltzen ari zela, bigarren gerra mundiala zalata, ez dakiz zer, baina betetzen ari zan, Belgikatik eta etorritxeko gentiaz, eta orduan hemengo lan egin altzutenak bintzat, bidali zituzten, beste toki batzutan. Horretik betzatzen dugu. Han ere, nire etxea, koruan, ez dakiz zer, badakina, nire koru bat ero sortu, bere bitxik. Berrogeita batean, ja, Mirandan agertzen da. Mirandako preso esparruan, konzentrazio esparruan. Han denbora gutxi egin zuela uste dugu, eta ekainan ja erandixon. Ez dakigu ze baldintzapean, baina etxera etorri ezinik. Ez tierra konfinament, ez dakiz eratako egoeran egongo zen, baina etxera etorri ezinik. Bakigu ama noizbeika, altzuen ez dakizar, joan egin zala ikustera eta ez dakizar, badakin hor, baina besterik ez. Eta, gure ustez, 42aren aldera edo, bueltatu zen etxea.